zelan bizi dozak pilaren batetik aurrera, suposatzen joa hemen gerra egongo zuala, tiroak eta zer iten jabiek hire familiek eta ingurukoek babesteko. Bueno, hor, aporroa gora bera kontut. Ia gerra sasoi da. Osea, gerra sasoi bakarrik ez. Gerrie etorzak. Aurreko 8 hilabetetan gerran zauzan, baina aurrek zeukin horrelako zerik. Leleonko historia horren ganien, ia batzuk alkartu zila usokuek, eta baimen hartu bila gordetzeko etxazpizen lehen esan dara moran. Eta dauket nuzbaiten, da amak kontutu begira, ez dara urte, igual irula urte, norbaitek erakutzi guztan, argazki bat, errezbebiztan baten ero, hementxe etxe hurrien bertan, lehenengo etorri zen tankide, zelan harrapuzaren gure etxen gurutik dispardute, da zu hartu zaban. Argazki bat, inguruko jentie, umik eta ikusten die, igual izango da handik egun eta gue, eta gero, hori bat alde batetik, sartu zein lehenengo irudizia ikusi bena horrek oiz izango zen. Gero haurek etxepien zehozola. Etxepien zer da, berri da kontau? Etxepien esan urbidiek, aitzite gorduntxe urtebete aurroa amaitu zaban erroti eta ardin jarraiteko handaparien salidan, babestutu zehozan. Da babestute zehozan, da ia ebakuetan atzeneko milizian ugizin behar zeben, da errekaldeko urte izeratik abotzak entzun, da milizian du barru esartuak izan. Da, itxiotzi izan, da koentzien. Eta gero, ate joka etorri zin dela lehenko erreketik izan zin. Eta gana, erreketikin tartien, erdia intzen buruen abade bat. Esate zituen hemen inguruen, bastante gogorra, izen zala, neko ez dago ziurtasunik, zozer izan, behar, ez que jentik esan guri zeten berroa, hori bada zego zoa.